Guazen, konsultatzea. Kaixo, egunon! Kaixo? Zer mauz? Ondo, zu? Ondo, ni Mikel zu? Ni Ander. Ander, urte askotako. Urte askotako. Zer zabiltza askabarrun sartuta? Ba, hemen jain naiz, aska pixkat garbitu eta revisatzen. Aska haundina dan, ezta? Ba, bai, esate honez Gipuzkoako haundina da, bai. Gipuzkoako askaik haundina? Ojo, Kristo, mentxe dakau, azken Guinness rekorra. Barkua, mateu hemendik ikusita. Ba, esate honez behintzat, hemen goikoetxeko aska hau da, harri bakar ezindako Gipuzkoako askaik haundina. Harri bakarrak eginda dago. Bai, esate honez hemen etxe hontatik engertu, harri hoi bilatu zuen eta 12 iriparekin bertaino ekarri, eta bertan landuta bertan ustu zuen eta hemen txegatu zen. 12 iriparekin ekarritakoa, ostia. Zer distantzi da batetik bestea? Ba, nik bakit, baino, zuk asmatzezun. Hortako igual sartu inberkot, ez da? Ba, bai, nahi baldin bazu hor katiusko batzu bauzkezu. Bueno, gorko abentura hementxe estiko du. Guazen, hementxe albizturko aska honek zenbat neurtzen ikustea. Oita, amorraieta joteko granarrekare arraskuak, Hemen igual, harrapatuko. Hemen igual, bai. Amorraiak ezakite, baino, katiusko egin katarroik ez harrapatzia da importantia. Jopa. Hemen, kristoik izan bai. Astensorik ez dugu jarri guainik. Ez. Espedera, txan izan duztak. Sensazioa, nio, preskua dugula, Bueno, hemen txeko, baina turko gotien bezala dut. Bai, hemen largoa moxamarrak egiteko zeizu, Oia, bueno, a ver, zantar izatea metro bateola gutxura bera. A ver, 1, 2, 3, eta 4. 4 metro, 4. Bai, ondo izea. Eta profundidade izango, hemen txe, bueno, honeaino, izango ja, 80 bateola. Ba, bai, 75 uste dozkela. 75, bueno, bastante ondo. Nik uste zeak, katiusko izulo txikin batakatela zatik, hanka bustitzen nahi zait. Eze diko algean. Bai. Gutxi gora bera zenbat uru sartzen da hemen? Ba, hemen gutxi gora bera 3.000 litro. 3.000 litro, ostia. Bueno, guen pixka gutxizio zatik hor ikusten nahi, eskape pixka bakagala, baina, bueno, konpondu beharra da. Bueno, eskapea bauke, baina harri hau oso ona da. Harri ona da, bai, ikusten da. Adibidez, Donostiko Santa Katalina zubie, harri berdinekin inda da. Ostia. Begi esan kalitateko harria dela. Ander zu herriko izan da, bakizu herrin beste berezitasunen bat bada, neo? Bai, daukeun berezitasunetako bada, garai baten 5 hilerri geneuzkela. 5 hilerri? Bai. Toi zardik, 5 hilerri? Ba, ez dakit hiltzeko afizio ondi ez zegoen, baina esateuen ez behintzat, Elizan eskubialden hilerri bat zegoen, ezkerren zurtegi. Gero, Aizalde baserri edanan aitzen kontra beste bat, San Gregorio Elizan bazan bestea, eta azkeneko bosgarrena da, gaur egungo Kanposantu, Simon Labaienek emandako lurretan indakoa. Bale, beraz lurretan nintzen, Kanposantu gaur egun ofiziala dana, ezta? Hoi da. Mateunez gaur egun gutxigo hiltzegea. Gutxigo, ondo hoize bai, ezta, bai. Eta beste gauzan batola, beste misterion batea. Bueno, asko fardatzea uste zaion gauz bada, Ernioko gurutzea albizturkoa dala. Ernioko gurutzea albizturkoa da, niko iznekin. Ba, hoi jende gutxik eta gaine asko diskutitu igual ingoizu. Bai, errezilarrak eta esatu, beri omentu da baino. Esan bai, baino... Ez, beraz? Hoi gurea da. Hemen di aurre Euskal Herri guzti baki. Baki, hoi da, esan, laua izetara. Ernioko gurutzia albizturrena dala. Eta bueno, eta goin zen martxan, hemen txe, ezakit, zean mejilloien batzuk hartuko tip. Ez, bauket beste sorpresa txikia zuri bateko. Adios, Ander eta sorpresak. Ni guantxe torreko naiz. Vale. Bueno. Bueno. Eutxi honi. Bai. Kontu eroi gabe. Bai, kablia eta ura eta meka, haude, alto riesgo. Nehieko fornalak. Bai, kontu. Erreitxiki inferno hondiko seguru ba, ator riesgo, ez dakiz, izan batean, baina lasai. Zuk guain itxi begik, eta aber ze tankera hartzei jozu. Zein behar dugu, Excel kursilio bate hola hemen txe, azkan sartuta? Antzeko zehose. Antzeko zehose. Adios! Ojo, Kristo, hau trikitixan zunenik. Hau, 21. mendeko trikitixa. 21. mendeko trikitixa. Ojo, Kristo, hau, honekin joan dezu. Ba, honekin txe. Azken baten, trikitixan teklan, zera berdinen, distribuzio berdinekin, ba, tekladon teklak. Ojo, eta ikusi zuen olen zuten dan. Eta hau tun jarri zo, karo, hau dantzaileko eta guzti bat, errameriako bat jo. O bizilagune molestatu nahi izpatzezu. Oida, bai, kasko jarrita, karo. O gehiago molestatu nahi batzezu, volumen gehiago eman. Eta hemen ikusten zuen bezala dago, pixkat, menu guztia, nola
automatizatu da kande mentxetan Anderrek. Hau da, zer dan animalia, Guaitak esan dut. Beste bat jotzia bakazu? Bai, noski, joko, beste pizatxo bat. A ber, pizatxo bat. Ander, gauza bat, nik abeste jo gaur entzun dut eta albiztur da, ezta? Ba, alaxe da, bai. Leheno, Iñakik inen naiz. Karo, Iñakik esan dit, beha zala komposatzailea. Alaxe da, bai. Beha izan da, beha asmatu zula bestia. Bai. Eta, zeak, kanonak eo... Royalties, derechos de autor. Ez gaek, Bai. oiz, ordein den, berko zaizio jo, Ez dagoen, nik intentzio egari ez errepatzen. Ez den, lia daik nahi, baina ez dut zalde Iñaki. Bueno, atxagak esango luke bezala ni soinu jolen semea naiz. Adiós. Ander, Iñakinen semia da. Alaxea. Vale. Hemen pakia nahi deuta, eskerrak, hemen txe happien bat izan deun. Hau gainea kasi bere inventoa da. Hostia, ez waterproof izango. Ander, bukatzeko jotzi bakazu bizka berriro herriko kanta. Zure aitak munduan jarri duna. Bai, eman bai. Gora guztu! Bueno, Ander, eskarrik asko danangatik, artista, soinu jolaren semea ezautu zuen. Bueno, egia esan 7 urtien nik ez dut olako entrevista peligrosoik egin. Aska batien zartuta, ura honeaino, eta baterik eta kabliekin da gainatzea teklabo erori, illa josen danbolina bezala bukateko nun txipli txapla eta bumba. Anderrekin pentsatzen nun, zea genero musikal berria asmatu zenula, dala Trikirisa 2.0, baina ez, lehen negu gorriakek eska egiten zuen, eta askan sartuta eta hainbeste kablekin, genero berria da elektroaska. Ikusi zuen. Aska, Gipuzkoazko askaik handina. Alaxe da, harri batez egindakua, ez dakizen bat irik ekarritakoa, tamaina polita daka, baino eskape txikila daka eta ura galtzen du. Hortako, Ander, bi gauza itxia dazkazue. Eo masila eman, eo zueitzi, belarreko tapoia eskatu eta azpin jarri.